Bezperako 5 minutu bat dira, zuek egunean bertan arituko zarete ikusten eta gaur hasiko dira buruzburuko txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako norgehiagokak, 3 norgehiagoka izango dira hain zuzen ere asteburu honetan eta horien atarikoa, analisia eta pronostikoak egingo ditugu, beraz besterik gabe has gaitezen. Lehenik eta behin gogora dezagun zeintzuk diren bi multzoak. Lehengo astean aipatu genituen, baina gaurkoan berriro ere aipatuko ditugu. A multzoari dagokionez Artola, Elordi, Ezkurdia eta Zabala izango dira. B multzoari dagokionez berriz Altuna, Dario, Laso eta Zabaleta. Asteburu honetan ordea 3 norgehiagoka hauek jokatuko dira eta lehenengoarekin hasi behar dugu. Izan ere, lehen norgehiagoka Gasteizko Hogeta pilotalekuan jokatuko dute. Elordik eta Zabalak nor baino nor gehiago txapelduna leian sartuko da eta hori zalantzari gabe jendearentzat oso erakargarria da, beti txapelduna edo beti goi mailan ibili ohi den hori txapelketan sartzea. Eta partida ederra izango da, nik behintzat gogo handiak ditut norgehiagoka hori ikusteko. Izan ere, alde batetik txapelduna daukagu, Aitor Elordi behar bada aurtengo txapelketak ez du, bere unerik gozoenean harrapatu, lehengo urteko txapelketak gogoratuko dugu, binakako txapelketa irabazi berritan harrapatu zuela, eta Javi Zabala berriz guztiz kontrakoa, lehen norgehiagoka jokatuta teorian presio gehien eragiten zion norgehiagoka hori jokatuta, eta ikusi genuen gainera ze presio eragiten zion egin zituen keinuekin, urduritasunekin, normala izan ohi da, orain txapelketara gozatzera irtengo da. Eta egia esan Zabala ikusten dut norgehiagoka honetan favorito, baina sakeak garrantzi ikeragarria izango du, hau da. Aitor Elordik sake gurutzatuak egiten baditu, eta Aitor Elordi gainera sake gurutzatuak egiten espezialista handia da, normalean beti sake oso gurutzatuak egin ohi ditu eta horrek Zabalari min handia egin diezaioke, eta naiz eta Zabalak errestatzen duen, gero aurrean Elordik errematerako Zabalak baino doai gehiago ditu. Zer dauka ordea Javi Zabalak? Kolpe ikeragarria. Urrutiko etxearen aurka erakutsi zuen Donostiako Atano 3. pilotalekuan eta Gasteizko Hogeta pilotalekua ere esan daiteke antzeko ezaugarriak dituen pilotaleku bat izanik, hori Zabalaren mesedetarako izan daitekela. Horregatik Zabala favorito moduan hartu behar da. Hala ere, Aitor Elordi defensa handiko pilotaria da. Eta naiz eta Zabalak pilota abiadurarekin mugitu, zerbait gehiago ere egin beharko du. Lehengo astean Urrutiko etxearen aurka lehenengo zatia nahiko lotuta ibili zen erremateari dagokionez, tanto amaitzeari dagokionez, bigarren zatian jada pixka bat askatu zenean edo hor amaitu zituen tanto batzuk, baina Aitor Elordiren aurka horren exigentzia asko igoko zaio Zabalari eta funtsezkoa izango du tantoak amaitzea. Bestela Elordik pilota aurrean harrapatzen badu, badakigu zenolako arriskua duen, badakigu, eta hortxe egon daiteke gakoa. Zabalak kolpea luzatu eta gero tantoa amaitzeko gaia baldin badu, aukera handiak izan ditzake, baina ez baldin badu tantorik amaitzen, behar bada Elordiren alde eror daiteke, halere Zabala ikusten du nik behintzat favorito. Larunbatean Iruñeko Labrit pilotalekuan Zabaleta eta Dario izango dira nor baino nor gehiago. Orain urte batzuk jokatu zuten hain zuzen ere Donostiako Atano 3. pilotalekuan, orduan Zabaleta gainetik igaro zitzaion aurreko urtean txapelketa ederra egitetik zetorren Dariori, eta aurtengoan ere favorito irtengo da Zabaleta. Lehengo astean Jakaren aurka batez ere sakearen bitartez sekulako mina egin zuen, eta Zabaletak ongi sakatzen badu oso zaila da ari aurre egitea. Zergatik? Hain azpitik sakatzen du, ez dizula betarik ematen ere aire sartzeko, eta gaur egun aurrelariak ez daude ohituta atzetik, hau da, 6/7 kuadrotik pilotak errestatzera, eta
hortikan noski Zabaletari aukerak etorlegizkioke. Zer gertatu zitzaion apur bat aurrekoan Erik Jakari? Oso aurrean jartzen zen airearen bila, eta gero pilota hain azkar etortzen zitzaion sake askotan arazoak izan zituela, eta gero gainera Jose Javier Zabaletari pilota aurrean uzten badiozu, errebotean sartuko dizu, edo behintzat ikeragarri gaiztotuko dizu pilota. Eta horregatik, funtsezkoa izango du Dariok, batez ere Zabaletaren sakeetan non kolokatu. Horixe izango du Dariok funtsezkoa. Eta bere sakeak ere ez dira txantxetakoak, eta lehengoan ikusi genuen Erik Jakak Dariorena baino sake apalagoa duen pilotari batek, min egin ziola. Halere noski, behar bada Jaka errematean eta pilotari trebeagoa izan da Dario baino, Zabaleta ia da sake askotan erabat kentzera joaten zela, eta horregaitik pilota asko gora joaten zitzaizkion. Baina orain Darioren aurka behar bada errematean hain trebea ez den pilotari baten aurka frontis erdia eta askoz ere gehiago bilatuko du, eta aurrerantza joateko erraztasun handiagoak. Eta horregatik, batez ere sakea biek ikeragarria dute, baina iruditzen zait Jose Javier Zabaletak min handiagoa egin dezakela sakearen bitartez Dariok baino. Eta gero piloteoan jada Dariok azpitik kolpe bizia du, baina horretarako aukerak etorri behar zaizkio, eta Zabaletak ez dut uste aukera handirik emango dionik ezkaraiko pilotariari. Beraz, labriteko norgehiagokan Zabaleta favorito. Eta azken norgehiagoka, asteburu honi dagokionez, Ezkurdiak eta Artolak jokatuko dute, kasu honetan, Eibarko astelena pilotalekuan. Uste dut buruz buru tarteka jokatuko zute, baina asko jokatuak ez dira Ezkurdia eta Artola. Eta hau ere partida ederra, alde batetik Joseba Ezkurdia, Binagako txapelketatik kanporatu zenetik norgehiagoka batzuk jokatu ditu, lehengoan ere Euskal Telebistan egin zituen adierazpenetan esan zuen bera ongi ikusten dela, eta entrenatzeko beta izan du, Binagako txapelketan gogoratuko baitugu jada lehen fasean kanpoan geratu zela, geroztikan ia astero jokatu du Binaka, baina entrenamentu gehienak pentsatzen dut buruz burukoan zentratu dituela. Horregatik, behar bada Ezkurdia favoritoago irten daiteke Artola baino, baina erne Iñaki Artolarekin, lehengoan Jonander Peñari irabazi zion, eta gainera Binakako txapelketa honetan behar bada beste askotan erakutsi ez duen freskotasun hori erakutsi du, hau da, pilota atzeratzeko ahalmen handiagoa, eta aurreko kuadroetan erabakiorrago ere ikusi dugu Iñaki Artola, eta horrek Ezkurdiari min egin diezaioke, hori bai. Defensan biak ala biak pilotari ikeragarriak dira, baina Ezkurdia puntu bat gorago ikusten dut behar bada defensan. Orokorrean hartuta Artolak kolpe luzeagoa du, eta horrek noski baldintzatu dezake zer edo zer. Eta, horregatik Ezkurdia favorito, baina argi Artolarekin, eta, hiru norgehiagokak oso berdinduak izango dira, benetan asteburu ederra daukagu aurretik buruz buruko txapelketari dagokionez, eta ea zer gertatzen den. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean on izan, agur.